Eta zuen zarete euskaltegiko irakasleak. Lodo san atzo gauean etzen, piper gorririk kestatzen, eta milagron gerezirik ez, baina alere festa zen. Kadreitan jendea atera zen, lurra zuritu zen argeda zen, gau beltza koloreztatzen. Hizkuntza baten azkuntzagatik, ekintza bidez kezkatzen. Mende arteko korrikaldia, ez eteteko eskatzen. Menpeko baina, era librean, segi baitugu geure bidean, lurra izerdiz freskatzen, ta asfaltoa ureztatzen. Sekula ikusi ote duzue, mingain luze bat korrika, urrutirako bidean eta urrutitik etorrita. Tuteran faltzesen herri berrin, ta faian lergan ta irun berrin, historia idazten horrika. Nork berri datzi lezak eieta, idatzi baten kronika. Ta lekukoa nola sentitu, lekuko joan etorrika. Horitik berdera nabaskutzen, hilberri gauean eskarozen, sakatzen dugu errika. Geure ez darriko klika. Egoari gizartuta, ta iparra, iparrorratz, lur lehorretan josturak utzi ditugu biztan kanporantz. Atzean utzi ala herri bera, herri ezberdinak ta herri bera, urbildu ala pausorantz. Elkarri keinu egin diogu, galdetuz bezala norantz. Bidea iragan bihurtu arren, baitugu geroko lorratz. Segidezagun tokirik toki, fisikoki zein simbolikoki, errepide lauan gorantz. Nafarrotik, Nafarrorantz. Alai, horrelaxe, elkarlanean, hau batzuek!